Rafael Bengoa osasun sailburuak aurtezkunde eta ekonomia interesak baino ez edukitzea leporatu dio Errioxako gobernuari, Eusko Jaurlaritzari erkidegonekin muga egiten duten herrietan bizi diren euskaldunei ematen zaien arretaren truke ordaintzeko exigitu baitu. Bengoak osasun ministerioari polemika honetan esku hartzeko eskatu dio, osasun sistema nazionalaren kohesioa eta arreta berezitua behar duten gaixoen osasuna bere arriskuan jartzen ari baita. Arazo honekin, hauteskunde garaian gaixoen osasuna erabili izan azalatu du sailburuak. Eusko Jaurlaritzako osasun eta kontsumo sailburuak konpentsazio ekonomikoa kobratzea edo exigitzea baztertu du. Euskadik, Kantabria, Burgos, Nafarroa eta Errioxako 14.000 laguni baino gehiagori eskatzen dien interesik gabeko arretaren truke.